Yes. Uh-huh. Bringing you that rock and roll rhythm and soul, reggae and blues, and the grooves you can use. Whoops upside your head. Whoops upside your head. Gaurkoan itxeitza da parte hartzeari buruzte egin dugu, eta etorri zaizkigu oso pertsona ezberdinak, Eusko Jaurlaritzako politikari batetik gazte elkartu eta zelkartuetara, eta nahiko aberasgarria izan da, ze maila berean edo maila horizontal batean itxegin izan dute, eta haien iritzi ezberdinak elkartrukatu eta aberasgarria izan daiteke da ezte dugu. Creo, espero y deseo que el debate que hemos iniciado hoy contribuya y favorezca la participación de los jóvenes en las políticas públicas y creo que además nos vendrá muy bien a la política en general. Kick drum, no bass, no microphone. Nik eztabaida dinamika oso positiboa jartzen dut. Azken batean egur ezberdineko jende egon garelako barnean eta, bueno, etxe bizitza bezalako arazo botolo baten aurrean horrelako ekimenak oso positiboak dira irtenbide bat bilatzeko. Irtenbide hori azken batean gazte eragile ezberdinen artean sortutako kontzientzia baten ondorioz izango da gako. When I feel most alive.